Kaixo ongietorri denoi Enpresarian Telebistaren saio honetara, gaurkoan elkarrizketa saioan, Elaiko ordezkari bat izango dugu, enpresa euskara batzordeko arduraduna den Ketxuz Amosarrain, hain zuzen ere. Jakingo duzu, Elai izan zela 1991an euskara plana martxan jarri zuen lehen lantegia, beraiz aitzindari dugu lan horretan, eta sektore erabat erdaldunean euskara txertatzen hasi ziren. Eta gaur egun euskaraz lan egiten dute bertan. Beraien esperientzia kontatuko digu Ketxuzek, eta Elai euskaragileak batzordeko kide ere bada, bai Euskari Elkartearen euskaragileak proiektuko kide. Eta hementsu dugu Ketxuz gaur. Egunon, Ketxuz? Hau pausoa, bai, egunon. Ondo esan dut ezta, euskara taldeko arduraduna zarazu. Hori da, zuzena da, bai. Vale. Esan dugut, euskal enpresen artean aitzindari dela Elai, euskara plana ezartzen, nola hasi zenuten ibilbide hori? Bale, bueno, esan dozu moduan, ez da, 80ko hamarkadan, jabetzaren ideia bat, hau da, batez ere Jose Luis Elkorok buruan zedibien ideia bat, zan, ikuste zeban bere inguru guztia, euskaraz bizizala, ez da, kalian euskaraz, familixan euskaraz, lagun artean euskaraz, baina gero enpresan, ikuste zeban, lantokixan, euskararen presentzia esala inbesterakoa, ero geixen bat lan itxeko formak eta moduak gazteleraz ziela, ez da? Orduan, beak ideia hori buruan bueltaka zebilen, esaten, leku guztitxan euskaraz aritzeko aukera baldin badukat, lantokixan zeitxik ez? Orduan, urte hortan, 91-92 urte inguru hortan, erabaki zeben euskara plan bat itxia eta Elai euskalduntzeko bideari ekitea, ez da? Eta izen zen, hori, jabetzaren ideia eta ekimen bat izan zen. Ideia jabetzak euki zeban, eta gero ja konpromiso hori hartu zeban, bai jabetzak, bai zuzendaritzak, bere egungo zuzendaritzak, eta bai bere egungo langile kolektiboak, ez da? Orduan, danen artean, aurkeztu zen ideia, eta langilegoan gehiengoak baiezkoa emusotzan ideia horri, ez? Bide hori ekiteari, baiezkoa emusotzan. Bai egon zala langilegoaren parte gutxiengo bat, planaren, ez noiar esaten planaren aurka zeuanik, baina ez ebana batin planarekin, bale? Eta orduan konpromisoa, konpromiso hori izen zen, danen artean hartutako konpromiso bat, eta zuzendaritza eta jabetza bai konprometidu zala, batez ere biharrezko errekursoak, biharra zeukan jentiai eskaintzera, ez da? Hori izen zen pixkat jabetzak zuzendaritzak esan zeban, konpromiso hartzen du eta guk errekursoak ipiniko itxu, eta langilegoak hartu zeban konpromisoa esaten, guk bide horrek emungozkun lanak eta egin beharrak, egiteko konpromesua hartzen dugu, ez? Horrek izen ziren batez nik uste konpromisu bere egunean hartu ziren konpromisu garrantzitsuenak. Bai, eta behin konpromiso horiek hartu eta ez, langilei eta esandakoan ez dakit, nola hartu zeban jendeak, lantegian euskara txertatzen hasi zinatenean, zein erantzun egon zen? Bale, ni hau esaten du 91-92 urtean hasi zala, ni hemen sartu nintzen 89 urtean, bai. Ni lehengo, 7-8 lehengo urte horrek ez nitxuan hemen zuzenian bizi, bale? Baina, aiau jatena eta kontadoztena zan, jentiak sekulako ilusioak inasi zebala bide berri hori, ez? Ez dakit, ikuste zeban jentiak aukera hori zeuala, gaina jentiak
nik uste dut euskararekiko ere oso entorno antzolan oso inguru euskalduna da. Orduan nik uste dut kontzientzia hori jentiak hemengoak bazeukala, eta hori, kontzientzia hori eukitza, jentiak ilusinoz hartu zeban bide guzti hori, nik argazkixak eta ikusitza dauzkat, zela juntatzen ziren euskerako klasetarako, kalitateko zirkulotan bezala komentatzen ziren euskerako gauzak, eta bueno, noizian behin ipintzen ditu baitxa argazki horrek, ez? Indala urte isa, 30 urteko argazkixak, eta jentiak argazki horrek ikuste itxuanean, ondio langileak lanian dabiltzenak eta bere eguneko argazki horrek ikuste itxuanean, irrifar bat urtetzeko, eta esaten, jode, zela hasi ginean, eta ze gogotsu eta zelako ilusioak inez. Pentsatzen dute egongo ziala etapa ezberdinak, ez? Fase ezberdinak euskaratze horretan, ze nabarmenduko zein nuke bilbide honetan guztixan? Nik uste dut, lehenengo fase potentiena, lehenengoa erabakixana, komentau du, hori nik uste dut hito oso importantia dela, erabakixana, baina gero lehenengo inzan lan gogorra izen zen, martxan hasi ginean eleiko 65 ero esan daigun preparauta zeuan euskeraz lan haitzeko, baina beste 35 naiz da ingurune euskaldun bat izan, 35 ez zeuan preparauta, zeukan nahiko preparazio, ero formakuntza euskeraz lanian aritzeko, ezta? Orduan lehenengo hartu zen erabakixa eta lehenengo izan lan potentia izen zen, oinarri sendo bat ipintzia, eta da 35 horri baliabideak eta formazioa emutia euskeraz lan egin alizateko. Eta hori izen zen, 80ko hamarkadan pixkat hortan zentraute egon zen elai. Oinarri sendo bat emun, gero ja lanian euskeraz hasi biginean, jentia prestaute goteko euskeraz lan itzen, ez? Hori zezan lehenengo gauza garrantzitsuena. Beste gauza garrantzitsu bat inzebana zen, nik uste, eta hori aipatzia importantia da, lehen esan du, jente batzuk, ero langilegoko parte txiki bat, ezala euskera planian sartu, ero euskera planakin ezebala bat egin, ez? Eta hasieratik elaik bermatu zotzan jente horri, esan zotan, zure eskubidea daukuzu gazteleraz lan itzen jarraitzeko, eta elaik bermatuko zuk gazteleraz lan itzeko aukera hori. Inungo momentuan, ez jakon inori bortxatu euskeraz lan itxera, eta aukeria emun jakon, gazteleraz lan itzen jarraitzean izebanak, gazteleraz lan itzen jarraitzia, ez? Hori benik usteot gauza garrantzitsua dela. Beste gauza urrengo pauso garrantzitsu bat izen zen, kontratazio berrixak, ezta? Jentia hemen darenak prest dare euskera planakin bat itxeko, baina, kontratatzen duen jende berrixak, kontratazio berrixei esplikatzen jau, elain politika hizkuntzaldetik zein dan, euskera plan badaukula, eta sartzen den jentiak garrantzitsua da, euskera plan horrekin bat egitea, eta ikuspegi hori be klaru ukitzia, eta jakitzia sartzen denak, elain ze politika daukun hizkuntza aldetik, ezta? Hori zeuan behitxu bideratuta pixkat, esaten du, jente berrixa sartzen dana, euskeraz lan itxeko prest etorriko da, eta espaldin baduka formakuntza, jente berri horri emuningo jako formakuntza, eta euskera planian sartu ez zirenak urtiekin jubilatzen jungo dira. Orduan, hori biz esan beste erabaki bat esan, euskera planian sartu ez diena jubilauko dira, eta jente berrixa sartzen dana, saiatuko euskera planakin bat egiten, ez? Beste punto importante bat izen zen, oinarri zendua 80ko hamarkadan finkatu zanean, 2000ko hamarkadan ja gehiago izen zen, 80ko hamarkadan izan lan guzti hori prosedimentatzia.
Hau da, 80ko hamarkadan gauzak itxe ziren, sistematika, prozedimentatutako sistematika gabe, eta 2000ko hamarkadan lan potentia izen zen, lan itxeko era hori guzti hori sistematizatu daigun eta prozedimentatu daigun, ezta? Hori izen zen 2000ko hamarkadan, eta 2010ko hamarkadan izen zen prozedimentatutako guzti hori indezagun txertatu enpresako funtzionamentu normalian. Hau da, 2000ko hamarkada izen zen, benetan hamarkada lortu ginoana euskeran erabilera normalizatu eta sistematizatzea eta izetia kalitateko sistema edo ingurumen edo prebentzioko sistema moduan euskerako ere gelditu zen gure lan egiteko moduan txertatuta, ezta? Nik uste dut horrek izen diela horrelako mugarri edo garrantzitsuenak. Bai, horre, esan duzu zuek, igual bai, enpresa barruan euskara txertatzea, egin duzu fase ezberdinetan, baina enpresan ez dare bakarrik, ez zaudete zuek bakarrik, ez, hornitzaileak dare, kanpo zerbitzu batzuk ere kontratatuko dituzue, hoiekin nola landu duzue euskaran gaia? Bale, hor dauzku, kanpuan, zuk esan duzu moduan ez, dare hornitzaileak, dare bezeruak, dare udaletxiak, dago administrazioa, hartu eman asko dago kanpuakin, ezta? Orduan, alde batetik bezeruak, bezeruen 89% atzerritarra dira. Alemania, Frantzia, Erresuma Batua, orduan hoiekin argi dago, hoiekin ez dago euskeran, ez ginoan esfuerzo bapein, horrei euskeran ezer planteatzeko, ez? Horrekin segidu ginoan, beraien hizkuntzan lanian. Bezeruen aldetik hornitzaileekin, dauzku hornitzaile asko diana gure ingurukuak. Orduan hornitzaileekin horrin zan lan potente baitxa, esaten, zeinan gure politika, guk euskeraz lan haitxian edula, eta gure hartu emana beraiekin euskeraz izango dela. Eta hori azkenean, bezero bati hori esaten baldin bajatzu, bezero eta hornitzaileen artean agintzen da bena bezerua da. Orduan gure bezeruekin, hori itxeko aukeraik ez ginuk eukiko, baina gure hornitzaileekin, azkenean guga beraien bezero ez. Orduan bezeruak esaten baldin bada euskeraz lana itxian nahi da bela, hornitzaileak moldatu ziran, guke hornitzaile bat hilen eskabideak gazteleraz bialtzen baldin bazien, hasi ginen eskabideak euskeraz bialtzen. Eta hornitzaileak, geixenak ez oskuen arazo ondiri jarri. Eta gero administrazioekin, hor betikoa da, saiatzen ga administrazioei bialdu biharreko informazioa eta euki biharreko hartu emana euskeraz izaten, baina batzutan erantzuna izaten da gazteleraz, eta gero administrazioekin pasatzen da beste gauza bada, eta hori igual baitxa barruan daukun ideia bada, euskeraz bialtzen baldin bajau, erantzuten geixo tartatzen dabe, euskeraz bialtzen baldin bajau, beste modu batera behitzen dabe gure dokumentazioa. Orduan, hor bai ondiela, eukiditzu baitxa gure eztabaidak, baina, azkenian konklusioa izen da, saiatu gaitxe zen, gu behintze gure partia euskeraz itzen, eta, beste kaldetik datorren erantzuna, askotan dana da, eta hori onartu inbio, ez? Orduan esan dugun bezeruekin ez ginoan gauza askoikin, hornitzaileekin lan potente bat eta erantzuna hornitzaileen aldetik oso ona, eta administrazioekin lana ere bai, eta erantzuna batzutan bai, eta beste batzutan ez. Lehen aipatu duzu, datozen langile berri horrei be azaldu jatzuela nola baitxe, ez? Ze euskerarekiko euskera plana daukazuela, eta harrera plan bat be
egin zinuen, ezta? Justu Euskaragileen batzordean eredu hartu dugun harrera plan bat, ze harrera plan da hori, eta ze garrantzia dauka, enpresetan horrelako harrera plan bat eukitzeak. Bai, nik uste dut, bueno, lehen komentu du moduan, kontratazio berrixetan, harrera plana da kontratazio berrixen parte bat, baina nik uste dut hori baino lehenago hasten dela, Eia pertsona baten bila sabi, gu bintzet, lanpostu baterako pertsona baten bila hasten ga momentutik, gure eskakizunetan dago, euskera maila bat eukitzia lanpostu horretan lan hain alizeteko, Gero, eukiko dau ero ez dago eukiko, eta espaldin baduka eta erabakitzen baldin mu pertsona hori dela egokizena lanpostu hortarako, bere formazio planak eta abar sortzen ditu. Hori da, kontratazioa hasten da momentuan, baina ia kontratautakoan ona barrura lanera etortzen danean be, harrera plan on bat eukitzia eta argi esplikatzia datorren pertsoniai, zein bidaben, zela lanin bidaben, eta lan guzti hori euskeraz dala, nik uste dut kriston garrantzia daukala, bai guk esplikatzen duen aldetik, eta bai lanera datorren pertsoniak, hasieratik ikusten dau, ostras, hemen euskeraren gaia zerixua da, esplikau dozte kalidadia zela doiarren harrera planean, esplikau dozte segurtasuna zela doiarren, esplikau dozte ingurumena zela doiarren, eta esplikau dozte euskera zela doiarren, ezta? Orduan, harrera planean txertatzen baldin bozu, azkenian zabitzen muten, harrera planean emuten dien beste gai guztiei emate jakuen garrantzi bera, ezta? Eta egisa esan da, elain garrantzi bera dauka, azalpen aldetik eta lan itxeko forma aldetik garrantzi bera dauka kalidadiak, ingurumena prebentzioak eta euskerak, Eta orduan, harrera planean hori txertatu teukitzia, nik uste dut ezinbestekoa dela. Eta ja, bukatzen joteko kaitxuz aurrera begira, ze plan dituzue edo ze asmo euskerai dagokionean? Aurrera begira, gauza garrantzitsu badukuna da, oinarte lortu duna ez galtzia, bale? Porque horre arrisko ondixea goten da, aiauza leku batera, eta ez dakit, relaja huitxezalako edo pentsatzen dozulako ja lortuta dukuzula bilea zebintzena, relajazio horrek arriskua dauka atzera pausuak emuteko. Orduan, lehenengo helburua o lehenengo benetan enfokauta gaena esaten du, oinarte daukuna, oinarte lortu duna bintzet, ez daigun galdu, ezta? Hori alde batetik. Eta gero, ikusten gabitz, nik uste dut dauzkula pixkat bi erronka potente bat, dauzku plantak Mexiko eta Txinan. Enlai dauka planta bat Mexikon, beste planta bat Txinan, eta bestia Antzuolan. Orduan, gabitz montatzen intranet bat, taldeko dokumentazio guztia intranet hortan partekatzeko, Orduan, klaro, oinarte, Antzuola ginean, oinarte, Mexiko eta Txina urte batzuk badoiaz, lanian, baina intranet komun bat ez geunkan, bakoitza bere intraneta geunkan. Intranet haman komun bat eukitzeko momentuan, azten dira Antzuolako euskera, Mexikoko gaztelera, eta momentuz Txinako inglesa leku berian eukitzeko lanekin azten ga, Orduan hor erronka potente badauku, hizkuntza bakoitzari dagokion lekua definitzia, ezta? Eta noiz erabili euskera, noiz gaztelera, eta noiz inglesa. Eta hor erronkatxo bat badauku. Eta beste erronka badaukuna da, ikusten du lehen esan dutena prozedurak eta nahiko ondo finkatuta dauzkula, bai. Eta prozeduretan batzen dana da, esan daigun, euskeraren erabilera formala. Hau da, bilera bat zela inbidan, dokumentu bat zela bete bidan, e-mail bat zela bialdu bidan, hornitzaile bat eskabide bat zela inbijakon,
hori, formalismo hori nahiko ondo lotuta dauku eta nahiko ondo funtzionatzen dau. Baina euskera formaletik aparte badago euskera informal bat. Hau da, kafe makinan jentiak berbaitzen dau, bestuari xotan jentiak berbaitzen dau, bileratxo txikitsak formatzen die pasillotan, bai? Eta hori da, esan dugun euskera, euskera informala, ez? Hori ez dauku prozedimentatuta. Eta ez dauku gaina prozedimentatzeko intenzioik. Orduan hor bai detektatzen gabitzela euskera informal hortan, euskera formala kontrolauta daukun moduan, euskera informala daukula pixkat, arriskua ikusten du, gaztelerara bueltatzeko, ero pixkat antena batzuk ipinitza dauzku, eta ikusten gabit, gaztelerako tendentzia hori pixkat markatzen ari dela, ez? Orduan, bai nahi du beste erronkatxo bat dugu, ahozko hizkuntza informal hori, abertzela bideratu genken, arriskutik atera eta euskerara berbideratzeko, ez? Orduan, bi erronka horrekin hiru daukuna mantendu, intranet beste ingles, gaztelera eta euskera zela txertatu, eta euskeraen ahozko informala nola pixkat berbideratu, ez? Oso ondo, ketxuz. Nik uste dut nahiko argi geratu dela, ez? Zelaik ze ibilbide egin dozuen, eta aurrera begira ze erronka dituzuen, eta gure aldetik animo, eta aurrera begirabe egongo gara kontaktuan. Oso ondo, mila esker usu, aukera hauen mutearen hori gure esperientzia saltzeko, eta esan dozu moduan, kontaktuan egongoa, eta nahi dozuenean bakizuen nun garen. Oso ondo, mila esker getuz. Venga zuei, agur. Gaurkoan laiko esperientzia ezagutu dugu, eta hurrengo enpresarian telebistaren elkarrizketan Fagor taldeko Leire Okarantza izango dugu. Fagor taldeko gestio sozialeko arduraduna da bera. Eta Fagorren izan duten euskara planekin eta euskara txertatzen izan duten esperientziaren berri emango digu berak. Hurrengoan beraz, enpresarian telebistan beste zita baduzue. Hurrengora arte.